Zuritasuneri taldea gea, trap, rap eta elektronika musika egiten dugu. Eta, hasi ginen, elkartu ginen 2014 urtean, atza genuen lehenengo EPA, Maisha eta Jaguarekin, japanesen izenekoa. Eta, hasi ginen horrela pixkanaka kontzertuak ematen, eta aurrek urtean, 2017an, atza genuen gure lehenengo diska, musikalai. Eta, bertan, bazen zen, jende gehiago parte hartzen proiektuan, produktore gehiago, Guztiaren Semea, Kriminesku, DNG Horeretarrak, eta, harriguriko jendea baita izan pixka gurekin lan egiten, eta taupakari esker, hemen gaude, gure bigarren diska Durangoko azokan aurkezten. Zurekin batzen estatu lapuntzen hartzen duzudan, hemen gotatzen zuzenean, egun zentan daiten zurekin goratzen, zerretatzen da, porque no sea fácil, atatik bertoko komodu Bai, Fanik esan duen bezala, 2014tik Zuritasuneri taldea gara, Fani Nortzo, eta beste hainbeste talento duen jendea posible egiten duna proiektu hau. Gure Durangoko azokan gaude, gure bigarrengo diska aurkezten, Zazpi, eta pixkat historia da, Zazpi bekatu kapital hartutak eta bere Zazpi kontrakuak hartutak ez, pixkat errenaizantza edo berpizkunde berri bati gonbidatzea herri honi, krisi sakon baten bizi den herri honi, gonbidatzea pixkat errenaizantza berria sustatzea euskeraz eta abanguardiazko erritmokin, ez, gure kasuan trapa, ez. Eta hori da, Zazpi. In the sun, feel like in the north, feel like in the south, feel like in the north. Dicen amore neurritasu, bibela, senti Isabela, bihotza gibela, bibela, netele zaien, no tutele novela, Guztiaren Semea nola vela, hola xeda.